Arratsalde on dizuela pilotazaleok. Arratsalde on dizuela pilotazaleok Dona Mariako plazatik. Uda Caixabank lehiaketa iragan astean bukatu zen eta udako ados pilotaren bigarren lehiaketa gaur amaituko da hemen Dona Marian, plazaz plaza lehiaketa zari gara noski. Plaza bat ikusteak nik uste horretarako nahikoa seinale emango duela, baina ez dakienarentzat. Jakizue plazaz plaza lehiaketaren finalak ekarri gaituela bertara Dona Mariara eta gaur hemen ariko direla. Udaran txapelketa hasi zenetik gaur arte ligaxka luze horretan onenak izan diren bi bikoteak. Batetik elastiko gorria soinean dutela Jera Iturriaga eta Leire Galeano ariko dira eta eurak gorriz ditugu aurkariek baino tantoko puru hobea lortu dutelako udarako ligaxkan eta urdinez berriz aurkari Magi Barrokal eta Ane Mendiburu izango dituzte eta hauek urdinez dira aurkariek baino tanto alde eskasagoarekin amaitu zutelako ligaxka, baina gaur orain arte egindako lanak ez du balio eta partida bakarrera jokatuko dute txapel preziatua eta ikusi behar dugu ze bikote moldatzen den ondoen. Dona Mariako plazan plazek beti hori izaten dute eta honek nik uste ezagun duela irregulartasuna begiratzen zaion zirrikitu orotatik. Bi pilotaka da segidan ez daitezke jo toki berean eta irregular, beraz gaur kantxan behar bezala kokatuta egoteak eta pilota begien bistatik ez galtzeak zer esana izan lezake eta horren barruan ondo aritzeak, ondo moldatu ahal izateak ere bai. Plazak beti dute hori eta bada gaur nola aritzen diren laurak. Magi hemen aritutakoa da, Jera ere bai. Joan den udaberrian, udaberriko etxeko bertso pilota sariketan eta okerrezpa naiz Leirek gaur lehen partida du, hanek ez dakit, baina han ere hemen jokatuta omen dago, beraz Leire izango da lauretan hemen aritu ezten bakarra. Gainerako hirurak arituak dira eta horrek ere on egingo die behar bada plaza ezagutzeari dagokionez, naiz eta gero kantxan gertatuko denak behar bada horrekin zerikusi handiegirik izanez. Finala izango dugu eta finaleko lau protagonistak aurkeztuta. Beste lagun bat agurtu behar dut segidan, Oiana Orbegozo gaur nirekin batera iritzi emaile lanetan arituko zaiguna. Oiana, arratsaldeon, uda guztian zehar giro paregabea izan dugu plazarik plaza eta gaur udaberrian sartuta giro kaskarragoarekin jokatu behar finala. Pena da, baina hala egokitu da eta horrelako baldintzekin egin beharko diote aurre finalari lau pilotariek. Bai, atxaldeon nahi. Bai, egile da, suertez izan ditugun egualde harrak izan dela, oain artean, eta gaur kontan plazak hoixeok ez, alde txarra, hola girokin moldau erra, eta gaur behintzat hemen ekarrizkigu ekarpak eta bar, eta ez dauko baitzekiken. Barrutik urrapur bat sartzen ote den entzun diogu bakarren bati, baina kantxa bera lehor izango dugu, bat ere euririk gabe eta hori eskartuko dute pilotariek eta lehen aipatu dugunaren aritik kantxan behar bezala kokotuta egoteak garrantzia izango du gaurkoan. Bai, kantxan humedade sartzea peligroso izan daiteke pilotarekentako eta kontra kantxan igual antzemalaik eta, aber ez duen gehiagira iraiten. Lanean hasteko prest dira lau pilotariak, epaile-lanetan ariko den Maite Ruiz de Larramendi Mujika ere bertan da euren aldamenean, beraz aurkezpen lanari ekingo diogu megafoniatik. Arratsaldeon ona Dona Mariako plazara bildu zareten pilotazale guztioi eta ongi etorri ados pilotaren 2025 urteko plazaz plaza lehiaketaren finalera. Uda guztian zehar jokatu den sailkapen ligaxkan bikoterik onenak izan direnak ditugu gaur hemen eta besterik gabe lauren aurkezpenarekin hasiko naiz. Gorriz zariko dira Jera Iturriaga eta Leire Galeano eta urdinez Magi Barrokalek eta Ane Mendiburuk egingo diete aurre. Epaile lanetan ados pilotaren izenean Maite Ruiz de Larramendi Mujikak jardungo du.
Maitek berak txapagora. Kolore urdina agertu du, beraz Maitek aterako du gaurko lehen sakea. Zorte hon bikote biei eta onenak irabaz dezala. Aurkezpen lanak eginda berriz ere entzungailuak jantzi ditugu eta emisiotik uste dut entzungo gaituzuela. Hemendik aurrera Mai Barrokalentzat lehendabiziko sakea, txapak erabakitako garen arabera eta haste da beraz, aurtengo plazaz plaza lehiaketaren finala, atera du lehen sakea Mai Barrokalek eta Galeanok ezin erantzun. Erdi-erdikoa izan da, baina Bai, paretetik bueltan desentata zaio eta hor pixkat neurri hartu arte, normaladi partidun aseran utxeitetxo hauek askotan gertatzei. Eta pilotazalek nik uste etxetik jada sumatuko zutela, pilotak ez direla zuriak, beltzak baino, zuriekin berotu dute, baina pilotak margozea erabaki duzue, etxetik ere hobeto ikus dadine. Bai, hoi da, frontixe zuriska dauke, eta hobeto bai hemendik, eta nik uste pelotari behak bai aurrien da askotan eraiteu zurien gainen ez duela ondo ikusten, da, bueno, etxetik ikusteko ere aldia. Eta finala hasita badago ere, beste zehaztapen bat egin beharrean ere bagara, pilotalekua ikusten hariko zarete, baina jakizue goiko 1940 urteko marka hori ere balekoa dela, hortik ezker eta eskuin diren bi aldeetan jotzeak bikote aurkariari emango lioke tantoa, baina arrastoan bertan jotzean balekoa litzateke pilota. Hori badazpada aipatuko dugu, pilota atera zaio Gerari eta Leireri lagundu nahi izan dio, baina ezin izan du pilota bildu, atzera etorri arren. Bai, atzaka etorri da, eta hor ez dio kolpia tira joan eskun ez du sartu, eta alde inen dio pelotak kanpoa. Maiek egindako bigarren tantoa beraz, lehendabizikoa Sak ez lortu du bigarrena pilota atzean jarrita, eta badator bere hirugarren sake ateratzera. Ezker horman jo, baina bertan geratu da pilota. Leire Galeanok ekarri berriz ere Mai sartuko da, bien tartera pilota jaisteko, erak eskuinez atzera eta azkerparetara. Eta nek irutarditik ederki atera du bertatik, atzera etorri da Gera eta irutardira jo, luze, han hemendiburuk ere. Ezkerrez, irutarditik, irura Leire Galeanok, hanek luze irutardira bertara. Baita Leirek ere, eskuinez sortu da azkenean, han ezkerrean hainbeste sartu ez dela sumaturik. Oraingoan atzera, atzelariak lanean eta aurrelariak ikusle soil, oraingoz. Tantoaren zatirik handienean behintzat. Aurrean zator Leire, baina edarki atera du pilota. Ezker paretatik, Maiek bat eta erditik, irutardi ingurura atzera, Leirek ekarri eta Xojo barrena pilota luze jarri. Maiek pilotari altuera handia eman da ireki, Gerak kantxaren errati aldera bildu. Ero honek ere luze jarri. Laburxiago aurre aldera jokatuta Gerak berak eta Mai Barrokalek atzera ezkerra sartu da bitarditik pilota irutardira bideratzeko Leire Galeano. Eskuinez pilota arrotu hanek eta baita irutardira Gerak berak ere. Leire sartuko oraingoan, luze. Aztartutako pilota, hanek ezinera manatu izan da finaleko tantorik luzena, orain arteko tantorik luzena bai behintzat, eta azkenean hanek baztertutako pilotak eman dio saria bikote urdinari, oiana. Bai, tanto oso pelotak da askoku, eta ni uste partidun aseran ondo etortzean pelota da izeteiela, asera pixkat temperatura aldetik pixkat fresko aurregotan baino, eta antzen batean burkutze pixkatu handiken ondo berotu gabe ondo tortzea tanto hauek, eta oain gontan Leirek pilotak da eharra, ezkerretik ezkerre hor pareta asko sartu da paretan, eta hanek ezin izin du karreta, lehengo tantua, bikotze gorrintzeko. Han ere izan dela ipatu dugu, baina ez Leire Galeanok baztertu du pilota ezker paretan, eta hanek berak ezin izan du jaso, eta horrek eman dio lehen tantoa bikote gorriari, eta lehenaren bidetik bigarrena elkarren segidan pilatu berri dute orain, Gerak ateratako sake gaizto honi esker. Bai, sake gurutzatu eta hor paretan
hilda gelditu eta zaile anentzako eta ezin izin dukarri. Ez da sakera maile txarran Mendiburu, baina eskua behar bezala sartzeko tarterik ere ez dio utzi. Ezkerparetak eta horren ondorioz jaso ezinik geratu da. Erdiko sakea orain, kantxaren erdi aldera saketik beste zenbait partidatan aurkariak nahasten ikusi izan dugu jera eta gaur horretarako aproposa du frontoia. Gaur saketik aurkariak nahasteko aproposa dela frontoia, Oiana. Bai, beste pelotak leku tamaino gutxio atatzea, baina bueno, hemenen nahastu ezkio harrapola eta nik uste hor batipate paretan bai mini laikela gurutzatuta sartzen oitan, eta bueno, hor nik uste saiatuko ala batipat, eta guain motan beste tanto bat, behintzako, beste bazartutako pelotakada bat. Leireren bigarrena eta beste tanto bat eurentzat. Sake hau laburrago ez du aipatu, behar bada ikusiko zenuten, baina gorriak pilota berri batekin ari dira eurek tanto egin dutenean pilota aldatzea erabaki baitute Iturriagak eta Galeanok. Hiru terdira arte atera da Jera Iturriaga Leireri laguntzearren lehen egin duen legez Leirek kantxaren erditik ezkerraldera gaizto, hanek ezkerrez jaso eta pilota zabaleratu, zabalaldetik ezkerraldera gaizto bildu Jerak, Leirek txokoko dejada arroxa marra, maili iritsi da, beste dejada bat Jerak, hane urruntzen eta mailila da zabalerako bidean zegoenez, bietako inorentzat etzen jasotzeko moduko pilota, oso dejada polita Jeraren azken hau. Bai, probisten harrapadu ez, maik hor bipar eta botako dezuno zabaldu inda eta hor txoko nutzion hortan bikote urdinen handik, bin handik urrutik gelditua pelota hori eta lagorrena. Elkarren segidan egin dituzten laurak, bi eta huts Barrokal eta Mendiburu hasi baitira markagailuan aurretik jarrita, baina gero ordutik aurrerako guztiak elkarren segidan lau Jerak eta Leirek lortu dituzte. Jerak atzera, ezker orman jota zartxo bait moteldu da, herriz ere luze Leire Galeanok baztertutako pilota, hane Mendiburuk ekarri, eta Leirek luze atzera. Baita hanek lautarditik ere, lautardi ingurura gaizto, bostetik ezkerrez, meritu handiko pilota jaso du Leirek, zabalaldera gero Maili Barrokalek abiadura handian jokatu ohi duenez, hanek ere astindu, eta lautarditik Leirek jaso, eta hanek baino gutxixeago baztertu. Lautarditik Jerak luze. Hanek ere bai. Leirek txokora, Maili atzera bat eterditik hiru terdi laura. Leirek jaso, atzera etorri da Maili, eta pilota kantxaren erdialdera bideratu, bertatik berriz ere txokorantz bildu Jera Iturriagak, Leire sartu da ezkerrez. Pilota hiru terdi inguruan ezkerparetaren bueltan hiltzatzeko, eta orain berriz ere kantxaren erdialdetik ezkerraldera. Leirek lauterditik luze, Mailik sartzerik ez du izan eta hanek baztertutako pilota ekarri eta gero lehen egin bezala orain ere jokaldi ahalegina ikusi diogu Jera Iturriagari, ez zen aukera txarra dejada egiteko, baina apurtxo bat gorago behartzuen txapara joan zaiolako. Bai hor, behartu inda horrena ez, Leirek hor pelotak adago asko bazartu dio hanei ekarri dut aukerako zuen Jerak eta ikusi hor aukera txokun dejada horrekin, baina txapara juntzaio. 3 eta 4, eta berriz ere Maili Barrokalen sakearekin jarri da martxan ondorengo tantoa, Leire Galeanok ekarri, Mailik hiru terdira txoko hamarren luze jarri, Leirek jaso eta baztertu, hanek atzeratu, eta orain Jera sartu da jokoan, luze atzera, baita hiru terditik, hane Mendiburu bera ere. Kantxaren erdira hanek, Jerak baztertu,
Galeanok luze, txokoan barrena, Barrokalek zabalera, zabalaldetik bildu, Gera Iturriagak, azkar paretan jota erratiratu da pilota baina erne zegoen Ane Mendiburu, Leirek ere baztertu, Anek ekarri, eta orain urrundik sartu da Gera. Txostaren bila joan da baina aurrek ez du Magi Barrokal ez ustean harrapatu, Anek hiru terditik Antxaren erdialdera eta gero ezkerrez ezker paretaren ingurura. Leire Galeanok, Ormabiko Arroa Mendiburu, oraingoan zabalera jo du Magik, Gerak zabaletik ezkerraldera txokorantz bildu eta oraingoan Leire Gatzera, lauterditik luze Ane Mendiburuk, Gera sarretzadin lortu du helburua. Oraingoan baina Gerari jokaldirako aukerarik ezin izan dio kendu. Leire dator aurrera. Txokotik zabalera ireki, Magik eraman, txokoan barrena luze Leirek, txokoan bertan utzi du pilota Anek, elkarren oso gainean dira lau pilotariak, Magik sotamanoz jo du eta gero bat eterditek eskuinez, hiru terdira Leire Galeanok, eskuinez jo du alaber Ane Mendiburuk, bote txarra egin dio pilotak Magiri, Gerak bitik atzera eta airez indarrandiarekin zatorren pilota. Ezin izan du jaso Ane Mendiburuk, halako pilotak ez dira jasotzeko errazenak eta kasu honetan saiatu den arren ezin izan du eraman, baina nik uste horren ematera baino zertxo bait gehiago egitera ere joan dela Ane, behar bada jokaldi saiakera egin izango zuen. Bueno, hor aurre egiten hasi da eta gero ja nik uste etorrintzaile pelota igual aurrexo izan balitz, airez eskergantxo ez hartu izin da Ane, baina hor pixkat pausoa faldezitze hor etorri zaio gainea eta bai azkenin kalendu ja pelotak asko jo ditue tanto gorra izin da eta nik uste nekin erainak ezin dela. Eta aurreko tantoak laburragoak izan dira, baina honetan plazako pilotaleku batek berezkoak dituen ezaugarriak nik uste zeintzuk diren ikasiko zutela pilotazaleek bote irregular asko eta pilotak norako bidea hartu behar duen. Jakin gabe, lau pilotariak, tantoaren azken aldean bereziki, laurak oso elkarren gainean izan diren garai hartan. Bai, hoi da, ikustea hor batzutan igual zu ezela eta gero besti hobeto eta holakuk hemen gertatzei eta azkenin alare nik uste lau pelotarik partiduen oso sartuta ikustei eta partidue gogorra daihue. Hasierako pare bat hiru tanto izin diez azkarrak, baina nik uste toain erreflejatzeula final bat, lau pelotari hauen final bat nola jongoan. Eta gogorra izan daitekela ez du inolako zalantzarik hasiera ikustea besterik ez dago. Elkarren gainean dira kantxan ez ezik emaitzan ere 5-3 da emaitza uneotan eta oraindik 22ko bide luzea geratzen zaie aurretik. Urrundik txokorako dejada Anek, bertan utzi du pilota Anek baino arroxeago Gerak. Anek atzeratu, Leire sartu eta horrezkenean Magik sartzea erabaki du, Gerak bat eterditik atzera, boleaz Anek ezin eutxi. Bai, eta baina ikusi dira, elkarren gainen, uni hor atzeta horre, eta azkenen laureko aurrein sartuta zuen, eta luze bota duen hortan Gerak, Anek boleaz oso ondo moldatzena da, baina eskun ez zaio sartu, eta 6. agorra jentzeko. 6. beraz, Gerarentzat eta Leirerentzat, hiru tantorekin segitzen dute Magik eta Anek, haupa Leire esan dio, Gerak lagunari sake ateratzera abiatu aurretik eta badator 38 urteko Leitzarra sake ateratzera erdikoa, bote txiki egin dio ere pilotak Aneri, plazek horixe izaten dute eta horri adi ibili beharko zaizkio lau pilotariak, txokoko dejada Gerak, txokoan barrena luze Magik, Leire Gatzera eta baita Anek ere, Gera sartuko da bizarditik, ientartera jaitsi Anek karri eta atzeratu eta gainera konturatu naiz, zabalaldera ari direla Jonaian Leire eskuinez sartadin. Bai, hor ikustea, hor txokoalde hortan behartzea, baina ezkertila izin da ondo moldatzea Leire, oso partidu serio eta ona iten nahi da, eta pixkat
koskile bilatze aldea, eskuira bota, zabaldu eta behartzen bizka, eta oain, bai, ezkertziarra oso ona hanen aldetik, eta tanto eharra. Eta oso urrundi jotako izan da gainera, 3 terdi inguruan zituen oinak, eta pilota nola etorri zaion ikusita ez zirudien, hori egiteko egoerarik errazena zenik, baina ederratera zaio. Bai, ara, baina atze xamarren arrapo du eta hor bikaina izen da. Eta gero Jera eta Leire elkarri irribarreka ikusi ditugu. Ara sartuzio. Bietako inork ez duelako pilotaren norabiderik antzeman. Eta hemendik aurrera behar bada, aurrealdera higarrotzen dela sumatzen baldin badute, Jerak ere aurrera xeago egiteko autua harlezake, behar bada. Kontuan hartuta hanek zer nolako baliabideak dituen. Bai, askotan, hor urrutu xamarra antzeman ezkio zauduela dejadak eta ere hor txoko aldea eta zabalea askotan motatzen jut, ernean berra da bai. Jerak lehen da bizi aurkariak txokotik behartu, txokoan barrena luze jarrita behartu, hane iritsi da eta bigarren hartara ere bai, bigarren botea egin aizin, berriz ere han esartuko da. Irutarditik bejada egiten saiatu da, baina txapaper alde egin dio. Bai, hor asko behartu zabal alde hortan, da geho botigolez moldatuta ezkerrien, hor txokuen ikusi uekue, baina atze xamarren bat zehon da, hoi bere juntzei azkenin. 7 eta 4 beraz. Aspalditxoko partez, sakea berreskuratu du. Iturria Leire galean obikoteak eta pilota berarekin jarraitzea otu zaie. Gorriei, Magik eta Hanek orain urrengo tanto egin dutenean ere uste dut ez dutela aldatu eta honekin berarekin jarraitzea jarraitu nahi izan dute tanto honetarako behintzat Jerak eta Leirek, Laurei eskuan ondo sartzen ariko zaielako seinale. Ba, da, ondo moldadea eta oain min gehiago ingoteuen saiatu honekin. Hanek aurre digatzera, buruz gain pasatzerik ez die izan, pilota aurkariei buruz gain pasatzerik ez die izan, berriz ere luze eta harro Magik, hau ere ez die buruz gain pasa aurkariei, baina aski behartu bai, Jera atzeraka ezorri harren pilota jaso ezinik geratu baita azkenerako. Bai, hor atzaka asko behartu du, eta ez giro hortan eskunetzai ondo sartu eta bosgarrena urdine entzako. Bosgarrena eta berriz ere markagailuan hurbiltzen ari zaizkie, urdina inoiz ez dute tanto alde nabarmenik izan, baina berriz ere hortxe dira gain gainean, oraingoan zabalera nahita Magik, aurkariak nahasteko helburuarekin eta Jerak zabaletik nik uste sake bueltan jokaldi egitera joan nahi izan duela, baina txapara joan zai, hor mozera joan da zabaletik txokora, baina txapa jo du bere pilotakadak. Bai, hor motzin atea du Magik eta faltara eskadu, ez dakit hemendik ez du ikusi. Maite aurrean da eta berak ez du eskurik altxatu, baina falta izan balitz ezkinatekeen harrituko, arrisku handi hartu baitu Magiren azkenengo sake horrek. Hemen gaina azpitik ateatzen hasizkio aurreko koskatxo bat ikutu ezkio behera igualiteu eta arriskuek. Hala da lehen aipatu dugu eta uste jakina dela, pilotalekua ez dela bat ere erregularra, pilotaka da bi ez ditu zuzen jotzen Lauretako inork horretara propio joanik ere eta oraingoan akatsa Mendibururena aurrera etorri da eta berriz ere zabalean egin nahi izan du jokaldia eta hau ere zuzenean lurrera txapapera joan zaio. Bai, hor nik uste zabaltzen hasiela pelota hoi eta bai hor utxaitia izan du. Eta nik uste hor peloteuen danak oso ondo dila, baino gorriek hile bat ez dia utxiten nahi pelota bat ez du galtzen normalen, erasuan galdu dituen batzukola, baina ustela
leirek ez du bate galdute jerarak bi erasun, eta urdinek igual hortxe ez, hanek egin bai, baina galdure egiten nahi da hor saiak erabeetan, da hortxe daola aldie. Magik ez du bat ere pilotari galdu, hanek galdutako 3 baditu eta behar bada aldea hori hariko da markatzen ezerk orain arte alderik ezartzekotan, eta orain Zabaletik txokora jokaldi egin du jerak, txoste egin du pilotak, eta gainera horre txosta jo ostean botea bertan egin arazi dio gainera pilotari berari Jera Iturriagak, pilotalekuaren jokutrien ondorioz. Bai, hor txosta sartu zaio, txosta inazeio eta hor ez da ezarritik. Ez da horretara joan nahi da, baina txosta egin arazten baldin badio aurkariari, egin arazten duen arentzako mesede. Bai, hor asmo bezkio, tantua segurua. 9 eta 6 beraz, 3 tantoko aldea, bikote gorriaren mesedetan, eta beste tanto bat jokoan urrundik pilota jaitsi eta baztertu, Magik zail asko ekarri du. Leirek txokorazko deja da, hanek jaso, oraingoan kantxaren erdialdera Leirek, eta gero arro hanek Jerak aukerarik eduki etzezan bueltan. Jera sartuko da Leirei laguntzearen luze. Pilotalekuaren azkenengo lauzar arte aprobetxatu nahian. Eta baita bi atzelariak ere, bien tartera jaitsi Magik. Hirutik txokorako dejada ederra Leirek, eta Misilaren abiadurarekin atera da. Dejada hori Leireren eskutik, eta gero botea gertu egin arren, Magik ezin izan du usaindu ere egin. Bai, hor, da etzan erxa, atzintzeon Leire, baino dejadaile oso ona da, eta gaina horrelako plazatan asko bertzeu, eta goaingo hontan bai, aurreko batzuk arrogo izan ditu, baina hau bikain eta tanto zuzenien. Tanto honetan bertan ere beste bat egin du, ura arroxiagoa izan da, bigarrena neurrikoa, jo behartzen tokira jotakoa, eta aurkariei eraman gaitz gertatu zaiena. 10 eta 6 beraz, ari dira pixkanaka lanerdietara urreratzen Iturriaga eta Galeano, eta aldea zabaltzen, hanek luze, lauter dira. Leire Galeanok ekarri, txokoan dejada Magik, Jerak jaso, Magik atzera, eta buruzkain pasabide pilota bi aurkariei, Leire zabalaldera abiatu zen Magik jo duenerako, eta gero Jera atzealdera joaten saiatu da, baina ez dio denborarik eman. Bai, hor oso aurrin hartu du Magik, eta Magik aurrin nola hartzenen gatza ondila Mateo pelotai, eta hor, bai, harrapau ditu nahiko aurrin, zabaldu inda Leire, hor zabalen osu ez zegoela libre, baina bai, Jera gainetik pasau eta tanto. Nik uste Jerak berak eskatu diola Zabalera abiaz egin Leireri, baina ez izan du, eta orain sakeak berak zeresana eman du. Txosta joarazi baitu ezkerparetan jota Magi Barrokalno sakeak, eta Leire presta egon arren botea espero baino asko zaurrerago egin du. Bai, zuzenien txosta eren diot asko ateatzea eta hor oso atzintzeon. 8 eta 10 beraz, sake hau erdiraxeago ateratakoa. Hanek Zabalera, Jerak bildu, edo luze uarte errak berak, eta baita Leire Galeanok ere. Atzelarien arteko lehia, oraintxe sartuko da Magi jokoan, txokoan barrena luze, kantxaren erditik Leirek jokoa atzelariaren gana, Nemendibururen gana bideratu, eta orain beste aukera bat Magirentzat agintzen hasteko. Lehen bezala txokoan pilota luza jarri du, Jerak horren ostean baztertu, hanek jaso, Jerak kantxaren erdialde irekik, gainera etorri zaio pilota oarkabean Magiri, eta atzeratu, eta baita orain Nemendiburuk berak ere. Kantxaren erdialdetik sartuko da Leire Galeano, luze eta arro, baita ere.
Iruterditik luze jerak, Magik sartzerik ez du izan. Iruterditik dotore atzeratu du gero Ane Mendiburuk. Leirek ere atzera eta bazterrera itxatxitakoa gainera. Anek eraman eta iruterditik jada egiten hasi da Leire. Eta txapa gainik ez du harrapatu. Jokaldi ahalegin horrek. Bai, ez dakit, golpia tira eta dejada itea junda zuzenien, baina bai, bere juntzaio, pelota tanto haure luzi eta pelotak askoku eta nik uste azkenien ekin erain txuge antzomatiela olagotan. Izan liteken nekearen ondorioz egindako jokaldia, partida bizkanaka luzatzen ari da, oraindik urruti dute, 22. Lanardietara ere ez dira iritsi kontuak atera, eta beraz oraindik partidaren zatirik gogorrena dute aurretik, eta bizkanaka nekea gertzen hastea ere ez da harritzekoa. Ez da harritzeko ez, pelotak asko aidea jogatzen, eta gaina plaza izin da neko zu da plaza honetan ibiltzi ere, eta nik uste gaina pilotari hauek zaututa are gehiago ez. Ez du eutxe egiten da eta asko gortzeue. Zalantzarik gabe eta azkenengo tanto honetan aurrelarien arteko tikitaka bizi-bizia ikusi dugu. Azken aldera bereziki jerak Magi behartu du eta baita alderantziz Magik jera bera ere, baina azkenean zabaletik zabalera luze eta jerak Magiri gorputz aldera gainera bideratu dion horretan, saria lortu dute gorriek. Eta iritsi dira Lanardietara, 11 eta 9 jerak zabalean egindako lehen tantoa izan du 11. hau eta baita orain ere bien tartera jaitsita eta hau ere txosta joara ezitako pilotakada baten bitartez. Bai, ja batzu txosta harrapo ezkio tantu eitea normalia, baina horta gore bota da asmoa inbertu eta batzuk baitu bai batak eta bebestik. Eta horretarako abilezia ere behar da, batzuetan nahita jonaian ere ez baita ateratzen. Baina halako batzuk ikusten ari gara partidan zehar, airez erantzun dio sakeari Maiek eta gero kantxaren erdialdera luze jo du jerak berak. Anegatzera iruterditik eta aspalditxoko partez berriz ere atzelariak lanean eta aurrelariak ikusle soil. Maiek jokoa aurretik atzera bideratu du, Leire Galeanok iruterditik Laura luze eta baita gero Ane Mendiburuk ere. Gerak bildu, Anek atzeratu. Leirek ere bai, Maili sartuko da irutik Aneri pilota bat kentzearen. Txokoan barrena luze Leirek, ezker zeharra Anek, Gerak zabaldetik ezkerraldera bildu. Anek ezkerretik ezkerrera luze. Leirek jaso, Mailik zabalera. Atzera dator Gera, edarki jaso du. Eta pilota atzean jarri gainera arriskua urruntzeko. Mailik itarritik sartu behar izan du behartuta. Pilota arrotzeko arazorik izan ez duen arren. Berriz ere zabalaldera Anek berak. Kontrakantxatik bildu eta jaitsi. Gera Iturriagak, txokoan bertan utzi du Maili Barrokalek eta gero berari hanketara jokatu dio. Txokotik zabalaldera ireki duen pilota hartan Leirek, oraingoan ere hanketara kantxaren erdialdetik zabalera Gerak hori ere jaso eta gero txokoko dejadan ez dute saririk aurkitu gorriek, hor biek jotzeko moduko pilota izan dute eta hor kalte egin diote elkarri mesede baino gehiago eta pilotak da trajetxorren aritik urdinak agintzera pasa dira. Kantoaren azken aldean. Gerak kantxaren erdialdetik jaitsi, Mailik ezkerrez jaso eta pilota atzeratu, kantxaren erdialdera Leire Galeanok eta Mailiri gainera ez horri zaio ustekabean, atzera Gerak, airez pilota zailaskoa jaso duanek, herriz ere atzera sotamanoz Mailik ekarri, Leireren aukera, txokoan dejada nahi zuen baina azkenean
Pareta biek bat egiten duten gunean Jotak erdialdera egin du. Erdialdetik orain berriz ere Antzuo largaztea. Hane Mendiburuk irutarditik lautardira atzera luze. Leire Galeanok ekarri eta beste astinaldi indartsu eta luze bat Mendiburuk elkarren segidan bigarrena. Iturriagak zabaldu, Maili bertan da zabaldean prest, ederki jaso du. Eta berriz ere azkarrasko etorri da aurrera. Leireren ustezko dejadaren arriskurik izan ez ezan tantoak. Hanek luze. Baita Leirek ere, aurrelariak ikusle eta atzelariak lanean. Aztertutako pilota Leirek eta ekarri duen arren goiko txapara joan zaio. Hane Mendibururi, goiko txapara baino. Pilotalekuaren frontisaren goialdeko ezkerraldeko olara. Eta tanto ikiharri gorra izan dago, luzie eta pelotak asko. Ino ez du nahi galdu hemen, eta partidu gogor di joa. Eta, azkenin bazartutako pelotoi gora juntza joan nahi, baina lau pelotarik oso ondo moldo die. Tanto ontane. Akats barkagarria izan da inolako zalantzari gabe eta harritzen dauen beste kontu bat zera da, orain arte partida hain gogor doala ikusita bikote bietako batek ere eten aldirik askatu ez izana. Ez, momentu nez, eta nik ustez hemendik aurrea beste tanto bat gorri egiten igual urdinek eskablu ezakela, baina ikusiko ba. Ierak atzera, herriz ere Leitzarra agintari eta urdinak Ieraren erasoaren menturan, Maili atzera, aurrealdean pilota garbiren bat geratuko zaiolakoan zain, baina Leire hori ekibiten ari da. Pilotaka da gehienetan. Hanek zabalera deja da, Ierak kontrakantxatik bildu, Maili atzera. Pilotak geratzeko joera nabarmena egin du, baina ongi jo du Leirek. Eta gero iruterdira. Toki berera luze, Hane Mendiburuk. Mailik ere atzera bitarditik irutardi laura. Hanek ormabikoa, kantxaren ardian geratuko da, beste ormabikoa, eta hause gehiago zabaleratuko dena Ierak. Mailik txokora bildu, txokotik txokora luze Ierak, Hanek jaso eta Leire Galeanok bitarditik irutardira luze arroto. Mendiburuk eraman, Galeanok atzera. Luze, baita Hanek berak ere. Aztartutako pilota ongi eroan du Hanek. Maili sartuko da zabalera. Atzeran zator Jera pilota bildu eta erasorako preste honako da berriz ere. Hanek ientartera. Mailik atzera, luze. Eskuinazio beharko du Leirek, ederki jaso du. Zabalera jotzeko alegin egin du Mailik atzen aukera txarra. Baina txapara joan zaio eta jokaldi aleginekin ez dira zorteko izaten ari, Maili eta Hane. Bai, hortxe batu beste utxen ditu eta goengo gure ikustezan gogortzen da izan, pelotuak geota gehiago. Eta aukerako zuen eta saiatu berra da baita, eta baina suerte txarra dukidu, txapa gara juntza jola. Zintzurra freskatzera etorri da Jera Iturriaga, baina horrein goz, bikote bietako inork ez du partida geratzeko asmorik. Ozteko bildur pixka egiko igual, gelditu ezke hori eta... Garra da bai, gau hemen gaude aterpean goxo antzean, baina barruan hotza egiten du, 14-15 gradu izango ditugu uneotan hemen eta ozteak ere elieke bat ere mesederik egingo. Beste tanto bat jokoan, Leire Galeanok irutarditik luze atzera. Hanek jaso. Ierak zabalera, Mailik bildu. Herritzaren Maili sartuko da urrun xamarretik, bien tartera gaizto. Hor bote naturala egin du pilotak.
Baina Leirek espero izan duena, baino askoz ere txikiagoa, bien tartera jotzen diren pilota horietan zalantza eragitea izaten da normalena, eta ederki lortu du hori Mailek. Mailek horre txosta inazio ez, eta naiz da hor bertantzion Leire, txosta inazio ezkio lehen esan duena, asko atatzea, hile botek ez duiten da zailek gelitzei, eta oen gontan tanto importanti urdinentzak hori, ja bostaldeko tanto hila da aurretik ziren, eta honekin amargarrena lortu du eta sakia behan alde. Eta sakearekin arriskua. Mailek lehen zabalaldera nahita jodu bat aurkariak ez ustean harrapatzearen, eta orain berriz ere hori egiteko arriskulatze izan lezake, eta bestela jokoan nahasteko aukera. Sake bueltan. Txokora gaizto moztu, jerak ekarri, oraingo banatzera, eta Galeano eta Iturriaga toki zaldatuta ikusten ari gara. Ahal egin du da jera pilota eramaten, edo zelan pilota eramaten, ia pasatako pilota zuen, bertaraino joatea lortu du, kolpea tira ere egin dio, baina azkenean ekartzarik ez du izan. Bai, hor Mailek saketik hasita tanto oso ona jokatu du, ez? Sakien asko behartu du Leire, eta gero hor dejada horrekin pelota zaile ekarri du jerak, baina gero atzea aurretik bizi Mailek eta tantu behientzako. Dagoeneko lau tanto amaitu ditu atzean Mailek Barrokalek, eta beste tanto bat ere abian jarri du. Leirek sakeari erantzun ostean zabalaldera dejada Mailek, jerak jaso. Hendi burukatzera eta Galeanoren dejada alegina. Barrokalek atzeratu, labur geratu zaio pilota Leireri, eta gero luze Mailek berak. Leirek ekarri. Hendi burukatzera, lautik Galeanok eraman. Txokora Mailek eta gero Iturriagak atzera. Mailek dute jokoz kanpo, tanto luze honetan, orain arte erasorako behin baizik ez den izan baitu sartu. Bai, aduena atzien kargau eta gero aukera duenen bukatzeko autua igual, baina Mailek aldunien anei launtzare ateatzea eta hor txaide pelote egon. Eta ez da oraingo kontua bakarrik, tanto gehien txuenetan Mailek erasorako aukerari gabe uztea izan dute helburu jerak eta Leirek, eta bada ez bada ane kargatzea horretarako onena, eta aukeraren badetortzen bazaio hortik eta baldintza eta dituen baldintzekin saiatu beharko du Mailek. Baina badakigu erasoan ere ongi moldatzen dela. Bai, erasoen da aurrin hartutakoen asko astintza pelota eta horra behertu eta geho bukatzen hortxe, bitu. Zabalea jerak atzetik, baino zulu ez egon eta eharki aprobetxa du. Hane atzean zen eta gainera zabalaldera jotakoan espero baino zabalerago egin du botea jeraren jokaldiak, plazek horixe izaten dute eta azkenean Mailek eraman ezin da geratu da. Bai, askotan tanto bat baino gehiotan ikusi dugu, ez? Aurrela llegatzela jentzako utzi pelota ustez, eta gero behan paren geldiu, eta aurrela jo. Eta guain gontanen ikustete Leire ustea bezala jondala, baina ikusi du be parien, da aukeran, bota indu zabalea eta eharki asmo du. 15 eta 11 berriz ere sake hartu dute gorriak, eta lauko aldea bosteko bilakatzeko helburuarekin ari dira jokatzen ondorengo tantoa, urdinek ordea diferentzia laukotik hirukora murriztu nahiko dute. Urrundik jerak jaitsi, Mailek txokoan bertan utzi du, txokoan luze Leirek berak ere, baita Anek ere, eta gero jerak atzera, iruterdira Anek eta Leirek ere atzeratu. Antxaren erdira Uartearrak, eta gero irutik irura luze Leitzarrak. Era sartuko da ostera ere urrundik. Pilota baztertu Mailek ekarri, baina Leireri erasorako aukera
ezin kendu ongi baztertutako pilota izan da Antzuolarrarena. Erak jaitsi eta Magiri gainera jokatu. Ezen oso sentiarazi guran. Antxaren erditik sartuko da orain Iturriaga. Barrokalek Zabalera, horretara ere iritsi da jera. Jokoan bertan uste du pilota Magik Arroxamar, berriz ere hortxe bertan da pilota. Nekatzera, Leire Galeanok jaso doi-doi. Jokoan uste du pilota Magik, jerak ireki. Zabaletik txokora jaitsi Barrokalek, azkarparetan jota gainera etorri zaio pilota Leireri preste honagatik ere, luze orain Antzuolakoak eta baita laburrago Uartearrak ere jiragatzera lauterditik Hanek eraman eta baztertu. Leirek ere bai aurrelariak ikusle eta atzelariak elkarrautsi nahian egurrean. Magik Zabalean jokaldia eta beste txapa bat jodu. Bai, hortxe Zabalien bato beste baitu ja, aukeran ikusi junen Zabalea bota eta txapa hoi aurkari eta gorriak ikustu haitu izango ezatiken, tanto aurre oso gorra zijoan. Eta bueno, hemen ikustea bat gehiago eta bat gehiago asko esan nahi du, inok ez du galdu nahi eta irabazteko asko du. Eta hauxe, goen kontan bost tantuko aldie berritze, gorrian alde. Eta ia, zemoz egiteien berritze. Eta partidaren azken txampan sartzen ari gara pixkanaka, baina lauretako inor ez da amildu eta partidako gorra izan arren egoera fisiko honean eusten ari zaizkio finalari. Eta hori ere garrantzitsua da. Bai, lau peloteiek ondo prepauta dare eta hauek sasoien dare. Guantxea izatea, askotan hor marka joan alde honekin da hausteko arriskue, baina ea zemoz segitzen. Beste tanto txoren bat beharko lukete Magik eta Hanek partidan sartuta jarraitzeko, bestela arrisku galanta bailukete Iturriagak eta Galeanok markagailuan 22ko bidean pixkanaka alde egitekoa. Leire sartuko da iruterditik, luze atzera Magik sartu nahi baina ezin. Hanek luze iruterditik Leirek ezkerrez joko aurrealdera bideratu. Magik edarki jaitsi du pilota, jerak ekarri eta gero berriz ere atzera. Benga Leire esan dio Antzuolarrari jerak jo aurretik. Baingoan hanketara ireki dio pilota jerak Magiri, Bergararrak ekarri eta gero Antzuolarrak atzeratu eta baztertu. Magik jaso, jerakien tartera, atzera zetorrela jaso du. Mendiburuk, Zabaletik Zabalera luze jerak, Magik altxa. Eta orain Hanek berriz ere atzera. Antxaren erditik sartuko da Leire Galeano. Txokora gaizto. Magik altxa eta pilota Zabaleratu. Iturriagak ezkerrera. Eta Galeanok luze. Ezkarparetaren ingurura. Hanek jaitsi, dejada ez da txarra. Jerak eraman. Magik bat eterditik atzera, azkenerako bietako nor jo behartzuen ez dugu jakin. Zabalera Magik, jerak gaizto bildu, ertan da Leire. Han hemen diburuk atzera iristeko denbora eman dieztaioke Galean hori. Antzuolarrak ekarri, bien tartera gaizto, txokoan barrena Barrokalek. Leirek jaso, Magik hanenentzako keinua portoza izan da. Uartearrak jokoan agindu zezan, eta orain berriz ere, bitarditik lau eta laurdenera luze. Magi Barrokaleko erak beste aukera garbi bat, txokoan dejada asko sartu zaio jerari ezkerparetan, eta azkenerako eramaterik ez du izan, ezkerparetan eserita geratu da jera, baina Hanek zutizen lagundu dionean berriz ere jokorako pres dela ikusten dugu, baina alere partida gogorra doa eta... Hantan deskantzu pixkat. Eta orain etenaldia eskatu dute.
ez da harritzekoa. Etenaldia behar izatea oso gogorra baitoa. Partida hasi denetik tanto luzeak eta iziki nekagarriak ari gara ikusten eta berandutxo oskatu dute behar bada lehen etenaldia. Partida hasi eta 54 minutu eta laurdenera. Bueno, bakoitzak ikusten noiz behartun da bar, baina, bueno, guain arte ikusi da. Asko bertu bari gelduko zen lehenua, nik uste toain arte ondo jardun dela, baina partio horra dejoala nekie pila eure bai, eta, bueno, tanto gorren ondoren ondo etorri da. Ondo etorriko zaile. Behar berritu eta behar bada bikotean jarraitu beharreko gidalerro edo estrategia zein izango den zehazteko ere izango dute etenaldiak irauten duen tarte honetan aukera. Eta berrezko ez, urdinentzako tanto importante izan hau. Gorra izen da, erasun ibili die momentu askotan, eta gorriek benetaneko defentsak utzi du, tantun ziar pelota zaila asko garritu, eta, bueno, goengotan mailin bukaera horrekin asmoa du eta nik uste ire ondotoreko zaila berriz martxan behan jokun hasteko. 11. orain dela tanto bi egin dute Magik eta Anek, ordutik aurrerako biak Jerak eta Leirek lortu dituzte segidan, 15 eta 11koa lehen da bizi eta 16 eta 11koa gero, eta tanto luze honen ostean 12. egin dute Barrokalek eta Mendiburuk eta beharrezkoa zuten, bestela 17. eginez gero markagailuan eta partidan alde egiteko arriskua izan zezaketelako Jerak eta Leirek, eta orain pixka bat eusten dioten egoerari eta markagailuan gehiago gerturatzen zaizkien. Bai, hoi da esan denak, lehen esan dugu hausteko arrisku dizetara momentu horietan askotan, eta, bueno, tanto hau lortuta, bain pixka eta aire berretu berriz eta abertzemoz bueltatzi. Eta berriz ere, lehenko gogoberarekin lanera, lau pilotariak, atzelariak, pilota luze jartzen, eta aurrelariak ikusle soil besterik ez dira izaten ari oraintxe sartuko da Magi Barrokal, baina oso urrundik, 3 tardi lautik, eta pilota arrotzea beste erremediorik ez zaio geratu oraingoan Zabaleta jokaldi ona, eta Jera abiatu ere ez da egin. Bai, ez urruti geldi zaio ez, eta guain gontan bai asmo du, guain arte saiakerak txapara juntzaizko, eta hor oso ondo bota hon Zabalak edo dejada hoi, 13. urdinentzako. Bere lehen dejada, beste batzuetan ere ikusi dizkiogu saiakera ugari, baina hausi izan du bere dejada zamaitutako lehen da biziko tantoa, orotara baditu batzuk, atzean lau bien tartera eta dejada zana eta beste bi baita sakez ere, eta hemendik aurrera horrelako gehiago egiten saiatuko da, aukerak izan ezkero. Bien tartera luze, txoko amarrena Magik, Leirek jaso eta gero bat eterditik atzera Ane Mendiburuk, 5 eterditik baztertutako pilota Leire Galeanok ekarri, Magik atzera eta Zabalaldera, aukera garbia izan du txokoan jokaldiren bat egiteko, baina ez da hori egiten ausartu. Oraingoan txokora jaitxe, Leire Galeanok jaso, Anek Zabalera, ertan da Jera, bien tartera gaizto, Anek jo bai, baina ekartzerik ez. Bai, hor bai ikusi da ez, hor haintzen momentu askotan, pilotak da fuerte eta indartxugin, baina gehor Jera botatako pelotak da hartan, Anek sartu intzaio pixkat eta ezin izan du hor esku ez du ondo sartu. Bera gontzaio. 17 eta 13, eta berriz ere Jerarentzat sakea, eta sakeak arriskua egardi ez da joko bikote urdinari eutxi behar orain, inoiz eustekotan hause dute garaia, zirte dozartu egitekoa Barrokalek eta Mendiburuk, tanto luzeak ari izaten eta eurak saiatu beharko dira, alduten neurrian Jera sarreztadin egin zen. Bai, momentu askotan Magik atze hartzeunean oso atzin hartzeu, baina Leire gaur erakusten nahi da. Ze ondo moldatzean hor eutxi bertzai honene, eta bueno,
aukera donen saiatukoa, bai. Atxaren erditik oraintxe erasorako lehen da biziko aukera txokora gaizta moztutako pilotaka da horrekin, eta gero arekin tanto egin ezpadu ere, aneri egintzeko aukera sorrarazi di horrek. Berriz ere jaitsi mailik, azkerrez jera kaltsa eta pilota erdi aldera bideratu, eta gero kantxaren erditik zabalera jo duen bipareta dotorea izan da. Bai, oso ona, aurrena hor baztardien behartu eta hor zabaletik bipareta oso ondo bota du. Hortzan jera, baina pelota asko atea da, eta hor oinaz deskantzu hortatik bueltan Mali nik uste oso erasokor da goguekin ikustela. Eta aipagarria ere bai, tanto egiterakoan pilota aldatu izan Amaiek eta Anek. Bai, horrek erain dezake, azkenin beste pelotak nahi ziren erabat, eta bueno, oain montana pixkate batzutan aldatzea. Eta oain, bai, Mali ikustea bizi, eta hainte makile hartu nahien hor erasuan. Partidak eratu dela uste izan dut, argi gehiagoren beharra dagoela aipatu du Maitek, eta ea lanean hasteko moduan diren. Bai ez dio Maitek, beraz lanean hasteko moduan dira berriz ere. Pixkanaka gautzen ari da, eta ez zaie gaizki etorriko argi pixka bat gehiago frontoian. Beste tanto bat jokoan. Ezkarparetara luze Ane Mendiburuk, oraingoan bien tartera jaitsi, Leire galean okekarri. Maiek zabal aldera. Behar leku hona hori, baina edarki moldatu da. Pilota hori altxatzeko Jera Iturriaga. Maiek luze ezkerrera. Leirek ezkerrez bertatik atera, baina Maieri jokaldirako aukerarik kendu ezin. Eta Bergararrak Riardo erasoan, eta Jerak eta Leirek azken aldian defentsan ari behar izan dute. Maiek sartzerik ez, Anek jaitsi esegindako pilota izan da, eta txokotik txokora zirrizta luze egin nahi izan duela iruditu zait Jerak. Txokotik txokorako zirrizta luze egitea zuela helburu uste izan dut, baina txapara joan zaioetzen aukera txarra horre abiadura handiari probetxu atera eta diferentzia pixka bat markatzen hasteko eta tantoan nagusitzen hasteko, baina txapa jo du Jeraren pilotakadak. Bai, hoi da, esan da bezala indartsu zetorren pelotaka da hoi, azpizpitik, eta hor asmo esku ondo sartuta min handi hildezake, baina nik uste partidun aseran erraxo gizitela, eta bukera neki ere pilatu, eta azkenin azpila jontzaio, eta urdinek aldetxu eukidu gorriek euren alde, baina urdinek bat ozte atzetik. Eta ja, bi tantuko errenta dake bandikan, da eusteia. Alaxe da Oiana, partidaren lehen erdira arte alde handiagoarekin izan ditugu aurretik Jera eta Leire. Orain bejada alegina txapara joan zaio Maiei Barrogali, eta arnasaldi beharrezko bat bikote gorriarentzat. Bai, txapa hotxa guztu haitu izango ezatik. Urdinek oain gontan fuerte zetozten atzetik, eta bueno, berriz hiru tantoko aldie eta sakiekin hastea momentu honetan garrantzitsua. Eta pilota berarekin jarraitzea erabaki dute Jerak eta Leirek, Maiek eta Anek aurrez ateratako pilota berrienarekin. Alegia. Anek luze, tanto garrantzitsua izan daiteke partidaren amaieran gara, eta 19-15 zulo zabal xamarra litzateke Jeraren eta Leireren alde, eta hori areagotu ez dezaten aleginduko dira gogotik, tanto honetan Maiei Barrokaletan Mendiburu. Han esartuko da. Iruzarditik pilota jaitsi nahi izan du, baina txaparen beheko erratzera joan zaio pilota. Bai, hor sustin harrapa izan nahi izan ditu gorriek, baina atzintzen, oso atzintzen da
oso zehatza izan bertzun, eta bueno, nik uste asko kargatzen nahi dira, nire atzien lan asko inberrizin du, atzien bakarrik ez, aurreak etorretare atze aurre asko. Eta bueno, oain gontan nik uste lana pila atze horren erainera izin dela. Eta behar bada lana ez ezik nekearena ere izango zen, partidaren amaieran gara eta bere izaten ari da behar bada lan gehien egin beharrean bere izan dugu partidaren zatirik handienean, Maili ere jokozkan izan baitute tanto askotan. Bai, gara askotan atzea asko kargaudu, eta bueno, nik uste bi atzelaiek asko inberra euki duela, zane bakarrik, leireke bai, baina nik uste lau pelotaiek gaur maila handian jokatzen nahi dela lan asko iten, eta bueno, azkenin detaile txikitan jongoala. Lako bakatxen bat ikustea normala da, baina partidaren amaieran egonagatik ere fisiko hori behar bezala eusten ari zaizkio, eta berriz ere aurreko tantoko gauza bere egin nahi izan du orain Anek urrundik 3/3, lau ingurutik 3/3 dejada egin nahi izan du, eta hau ere txapazpira joan zaio, eta berriz ere nik uste nekearen ondorioz galdu duela azkeneko pilota. Bai, saiatzen ez, hor gorriek ez du etxitzen segitei, eta bueno, pixkate behartzeko intentzio hortan, baina azkenean asko balio bentantu di, eta bueno, segitzeko modu duen. Pilota orain albezain luze harrotu, Anek berak, Leirek jaitsi, txokoan barrena luze Mailik, Leirek eraman, txokoko dejada arroxa marra Mailik, Jeirak atzera, baina bertan da Ane, ezker zehar zabaleratua, zabaletik txokora dejada Jeirak, kantxaren erdian bertan utzi du pilota Mailik, ero Jeirak ireki, Anek jaso, eta orain aurrealdean eta elkarren oso gain-gainean dira lau pilotariak, atzelari lanetan da Maili, eraman eta berriz ere azkarrasko etorri daba aurrera. Anek atzeratu. Leire Galeanok berak ere bai, luze. Aztertutako pilota izan da gainera. Anek ekarri. Jeirak jaitsi, hau ere jaso Anek eta pilota arrotu. Jeirak aukerari izan ez ezan beste jokaldi saiakera bat egiteko. Galeanok atzetik aurrera etorri eta pilota luze arrotu, lauterditik Anek eutxi, eta Jeirak beste behin ere atzera. Nabaritu dute Ane dela lauretan erasanen dagoena, eta bera zanatuko dute hemendik aurrera. Partida amaitu arte, Oiana. Bueno, saiatuko aurrien aukera duen Jeirak bukatzen, baina bueno, oain arteko dinamika ondo funtzionalia, eta ni horrekin seituko bela uste. Atzelariak berriz ere lanean, Mailik izan du. Orain sartu aurretik ere beste aukera bat, baina jokaldirik ezin izan du amaitu. Zirrizta gaizto, azabaletik txokora Jeirak, Mailik jaso, beste pilotakada luze bat atzera. Airez eraman Anek, Leirek zabalera, Anek eskatu eta jaso, eta gainera Jeirari sartzeko aukera kendu. Pilotari altuera ematearen poderioz. Jeirak jaitsi, txoste egin dio pilotak Mailiri, baina ergarrarrak egarri ahal izan du. Txokoan dejada egin nahi izan du Anek, baina txapara joan zaio, doi entzun dugu txapa, erabe, baina ez du txapa gainik harrapatuan eren azken dejada saiakera horrek behartuta jo du, eta hala jotzea berriz ere nekearen ondorioz izan da, nekearen ondoriozko izan da. Bai, azkeneko tanto hori oso moitu eta horra. Nik uste ez dakit, Anen eskuk nola dauden, ez dakit bukera honetan hainbeste botatzen ari da, eta igual kargau samar izango ditu. Eta bueno, gorri jentzako hogeita garrana, azken tantuen faltan. Partido emateko eta txapeloi, eta bueno, a ber, ze ikuste duen. Eta hanka sartzeko ere tarte zabala dute, baina ez dugu esandako horren bidetik ez litzateke harritzeko izango Aneren eskua kargatuta egotea. Naita askotan ari da dejada jo nahian azken boladan, eta behar bada eskuko mine bat ere aditzera eman lezake horrek. Ba, ez da erretzeko pelotak asko die, eta askotan frontoi hauetan gaina ez da hainbeste atzatzen, baina asko kastigatzei eskuek jota. A ber,
Maiz, txapa eta azken tantua. Gerak zabaleko dejada hori ezin izan du jaso Mailik eta 22 eta 15-koarekin amaitu da partida eta beraz baita aurtengo plazaz plaza lehiaketa ere Gera Iturriagak eta Leire Galeanok lortu dute txapela eta Leirerentzat aipagarria udako bi txapelak pilatu izana, lehengo astean Udara Kaixabankekoa lortu zuen eta gaur lagun desberdinarekin, Gera Iturriagarekin udako bigarrena, plazaz txapelketakoa. Bai, Leire ikusi da, ja pertsopeletako ikusi genuen, zen mailatan zebile eta bai udara benetan borobile egin du, ikusi da maila oso honin da hola, eta hoxe, aste betien bi txapel. Eta ez baketxatzeko moduan izango, sari banaketarako podiuma atontzan ari dira ados pilotako ordezkari bi, Natale Aranburu eta Andre Aldaregia eta Ireide Iriartek eta Maite Ruiz Larramendi Mujikak badakarte sari banaketarako maila plazaren erdira, pilotalekuaren erdira eta sari banaketarekin hasi aurretik azkar-azkar estatistikak errepasatuko ditugu. Gerak pilota tanto asko lortu ditu eta gutxi galdu, dejadaz eta zabalean bina. Eta sakez atzean moztuta eta pilota luze erabilita beste bana, 3 pilota galdu ditu. Leirek 3 egin eta 1 galdu, 2 baztertuta eta 3garrena dejadaz. Eta urdinei dagokienez berriz. Mailik ere tanto sorta handia lortu du, sakez 2 atzean 4 eta bana 2 baretaz eta 2 tartera jota, 3 pilota galdu ditu. Eta nahi izan da, laukotean pilota gehien galdu duena, orotara 7 erasokoak eta defentsakoak bateratuta eta tanto bakarra lortu du zabalean lortutakoa hain zuzen ere 58 minutu eta 55 segundo iraundu partidak eta sari banaketarako mailak eta sariak berak prest ditugula une batetik bestera ekingo diogu megafoniatik sari banaketa ekitaldiari, pilotariak atxeden setean ditugu zintzurra freskatzen eta gorputzari pixkanaka buelta ematen. Partida gogorra izan baita, baina berehala izango ditugu ados pilotako ordezkarien esanetan sari banaketa ekitaldian. Amaitu da plazaz plaza lehiaketako finala ikusi duzuen moduan eta jarraian finala sari banaketarekin amaitzen denez, gatozen sari banaketa ekitaldiarekin hastera eta horretarako sari banatzaileak deituko ditugu. Batetik Natalia Rekarte, Dona Mariako alkatea, bestetik Mankomunitateko berdintasun batzordeko kidea Nerea Zazpe, baita Naiera Izpuru eta Dona Mariako udaleko zinegotzi Jon Lehatxe ere. Etorri beraz, Laurak plazara eta sari banatzaileak hemen ditugula, gatozen sari banaketarekin hastera. Aurrena txapeldun ordei dei egingo diegu, txapelketa bikaina egin duten, naiz eta gaur txapelik irabazterik ez duten izango, beraz arditzagun txalo batez, gaurko galtzaileak, Maili Barrokal eta Ane Mediburu. Maitek emango dizkie sari banatzaileei Garaikurrak lehen da bizi, eta ondotik Naiera Aizpuruk eta Jon Lehatxek Garaikurrak emango dizkiete txapeldun ordei, hortxe dira Garaikurrak Mailirentzat eta Anerentzat, sari banatzaileak ere bai, albo banatan jarrita, argazki eratako hortxe jarri dira, beste argazkiren bat ere bai, eta orain txapeldunei dei egingo diegu, 22 eta 15 irabazi dute finala eta uda borobila egin dute, arditzagun beraz txalo batez, Gera Iturriaga eta Leire Galeano. Lehengo urrenkera berean sari banatzaileek, Nataliak eta Nereak, Garaikurrak Maiteren
eskutik jaso dituzte. Eman diete garaikurra pilotariei, baita musu bana ere, eta orain txapelak jantziko dizkiete, banaka-banaka txapeldunei. Natalia Rekartek eta Naiara Aizburuk hortxe dituzte Jerak eta Leirek txapelak, eta honekintxe emango diogu gaurkoari amaiera. Dona Maria, sari banatzaile guztiak finalistekin batera jarri dira argazkian, eta azkenengo txalo zartarekin ni ere hementxe agurtuko natzaizue. Hau izan da urtengo plazaz plaza lehiaketak eman duena, ea beste batean eta beste txabelketaren batekin hemen edo beste dozein pilotalekutan elkartzeko moduan izaten garen. Eskerrik asko bertara etortzeagatik, eta esan bezala beste bat arte, ondo izan. Amaitu da beraz, sari banak eta ekitaldia, publikoak azkenengo txalo zartza jo die lau pilotariei, eta elkarrizketetarako eta bixanaka atonduko digute, eta berehala izango ditugu hemen, geure galderei erantzuteko prest, galtzaileak batetik eta irabazleak bestetik. Jerak eta Leirek alere elkarrizketara etorri aurretiko lanak ere badituzte. Argazkilariak hortxe ari baitzaizkie argazkiak ateratzen, oraingoan Leireren botileroa, Jose Mari Galeano, Leireren aita, eta botileroa ere badena hurbildu zaie biei zorionak ematera, eta beste argazkiren bat ere badute, okerrezpa naiz, eta bien bitartean elkarrizketetarako unea tontzera joango gara, eta ea laster batean lau finalistak, Maili eta Ane batetik eta Jera eta Leire bestetik, elkarrizketatzeko moduan izaten garen. Gaurko Lazazplaza lehiaketako final honen emakizuna amaitu aurretik. Berehala gara beraz, elkarrizketekin elkarrizketetarako postua gertu egon bezain laster. Laster esan bezala laster egingo dizkiegu elkarrizketak, hortxe ari dira Maite Ruiz Larramendi Mujika eta Oiana Orbegozo elkarrizketetarako gunea atontzen, eta berehala izango ditugu hemen inguruan lau finalistak. Aurretik beste argazkiren bat atera behar dutela uste dut Malerrekako mankomunitateko pankartarekin, hori gero izango da. Hona etorri baitira irabazleak. Neskak plazan jokatzea beti izaten da zaila, baina gaur hobeto moldatu zarete hasieratik. Bueno, ez dakituki ez, kosta zaiu, ni uste plaza gorra dela, lau pilotarik oso sendo, beraiek defentsa hundi erakusten zuen, eta nik uste gaur, Leirek partidu hundi indula horratzetik ez, ikaragarri ongi jarrita zeon, asko eutxi dio, eta gero, gauz txikitan erabaki da, eta zorionez gure aldea erori da, eta oso pozik. Jera aurrean jokoan hasten saiatu zara, Mailik ere ongi erantzun du horretan, eta behar bada pilotaleku hauetan plazetan jokatzeak dakarrenaren bidetik ezoiko efektuek zalantzak gehiago eragin dizkiete aurkariei.
Bai, bueno, nik uste burukin jokatu hartzela, ez? Hor aurren aiatzen zineren askotan indarrez aitzen ginen, baina hola minik etzen iten, ez? Hobezen bat txosta bilatu, arrastoak bilatu, bizkoat hankata jokatu, ez? Eta nik uste hor tarte baten asmatu dula, eta bukaera maberaiek suerte txarra, ez? Jokaldi hon batzuk txapara joan die, eta horrek arnasa eman diute. Partidaren erdi aldera arte parekatuta ibili zarete, baina bukaeran zuen alde hautsi da. Partida, haneren eskuko minak edo eskuko arazoak behar bada horretan ere izan dut zer esana, baina lan ono egin duzu bukaeran bereziki. Bai, hasieratik izan da partidua gogorra, baina bueno, nik uste dut lauro kondo sartu gala, egiz esan final saia izan da, eta bueno, gero bukaera maila batzuk txapara jundiala eta hori gure alde izan da, baina bueno, nik uste joerak beha asmau da bela tantua itxen, nian saiatu nahi zatzean alik da onduen aguantatzen, eta bueno, posik indako partiduakin. Eta pilota zaila askori eutxi diozu leire, eta bakarra besterik ez duzu galdu. Bai, gaur pelota saiak jasotzea tokau jat, egiz esan lan erresa ez dozte ipini, baina bueno, saiatu naiz alik da onduen jasotzen, eta gero hori, joerak asmau da ben, joerak be asko asma dago, hasi posik. Lehen partida gaurko bazten nuen Dona Marian, eta esperientzia ezin hobea izango zen. Bai, egiz esan frontoia guztau gat sekola ez neban onda, baina bueno, politxa, hola final bat jokatzi hemen politxa izan da, eta egiz esan guztua. Eta uda baro bila zuretzat, bitik bi? Bai, egiz esan uda hasieran hori esango basostasunenean esango, eta posik, bai. Jera, hau amaitu da, hemendik aurrera lanean segitzea tokatzen da, baina hala ere txapelak eskartzaren bat ere izango du. Bai, bueno, azkenen eskertza hemen daun familia guztiri, ez? Hau aurreateatzeko lan ikaragarria dau, hortik maien lanen dabiltzenetik, momentu oro hor daun familia guztintzat, eta hau berezik igual sementzat, ez? Gaur, ez da hemen, baina, bueno, denak dakiu pilotaleku gurekin ibiltzen dela, gure staff txikie da, eta hoxe, gaur bereziki dan elentzat. Gaur bereziki etxeko txikiarentzat beraz txabela, eskerrik asko baneskak eta zorionak berriz ere. Hauexek garaien hitzak eta badatoz galtzaileak ere. Neskak saiatu zarete hasieran eutxi diezue, baina bukaera aldean ies egin dizuete. Bai, partido gorra ez, hasieratik landu behar izan dugu tanta, hala ere, bueno, txapa pare bat eta hola hor konfiantza galdu dugula uste dut, eta hala ere jera eta baleire kriston partiden dute. Atzelari defentsa lan handia egin behar izan duzue, gehienean zuen inguruan ibilo baita pilota. Bai, saiatu gara lau pilotarek ere atzera botatzen pilota, hala ere nik uste dut maili kriston lan egin duela eta asko lagundu ditela hor, bai aurreko eta bai atzeko kuadrotan. Ondo kokatuta egoteak ere garrantzia izan du, polazek horixe dute, batzuetan zaila da antzematen botean non egingo duen, baina horrek ere ez duztean harrapatu. Hori ez, bueno, baginakin frontona zaila zela eta bote uker batzuk ingo zitula, baina hala ere nik uste dut nahiko ongi moldatu garela hor bote erraro hietara. Eta partidaren bukaera aldean ez dakit eskuekin arazonen bat izan duzun edo pilotaren bat sartu zaizun, hor zenbait pilota galdu baitituzu. Bai, ez hor erdialde hortan sartu zait pilota, ze bueno, nahiko gogortu da hor atzelarintzat, eta saiatu naiz hor espadrapo pare bat gehiopatzen, baina minakin jokatu behar izan dut. Eta Maili aurrean ahal egin duzara, ahal izan duzunetan jokoan sartzen, jokozkanpo partidaren zatirik handienean utzi zaituzte, eta jokalditxo batzuk ere egin dituzu, nahiz eta aurrean lanak izan dituzun Jerarekin. Bai, bueno, hasieratik basegun partio gorra izango zala, azkenean Jera eta Leirek oso bikote sendo asatzen dabe, eta nik uste oso partio gorra izan dela hasieratik, laurok oso ondo ibili gazela, jokaldi batzuk bera jundiala, beste batzuk irten diala, baina bueno, nik indako txapelketa ingelitzen naiz, hanebek oso asko lagundu ditatzean, eta indako txapelketa ingelitzen naiz. Gaur ez da posible izan, baina balorazio positiboa egingo duzuen eskak. Bai, balorazio positiboa, azkenean finalera altzea ez da izaten erreixa, ikusita zelako maila handia dagoen, eta bueno, indako txapelketa ingelitzen naiz, eta hanekin oso gustora. Eta hemendik aurrera lanean segitzea tokatzen zaizue. Bai, hori hainu da bukatu da, eta bueno, pixkat deskantzo pixkatxo bat, eta gero berrio binakago txapelketa eta pres binakago txapelketa hori jokatzeko. Gogoz prestatzera orduan, binakako txapelketa hori eskerrik asko neskak eta altxaburua. Bai, eskerrik asko. Hauexek Mailiren eta Aneren hitzak eta geu bagatoz
elkarrizketa postu honetara. Amaitu da udako sasoia hoiana, gaur udazken bete-betean egonagatik ere udara CaixaBank lehengo astean amaitu zen gaur plazari egokitu zaio horixe bera, eta hemendik aurrera ere gauzak datoz, plazak ere izango ditugu. Binakako txapelketa luzea da ondorengo hitzorduri garrantzitsuena, baina horren aurretik Maitek aipatu digu ekitaldi berezinen bat izango ote den hemendik lasterrera, eta horren zain geratuko gara. Bai, horren zain galduko gara, guandiken ez dakiko ezerre, eta sorpresaz hartuko dugu, baina gaurko saio honekin gelditzea, plazako txapelketa honekin final eharra ikusi dugu, partiu oso gorra eta lau pelotarik oso ondo jardun die, eta txapela azkenien gorri jentzako, lana gogotik inda atea du, eta galtzaileek benetako partidu oin du. Eta udako balorazioak ona behar du izan, udara CaixaBank lehiaketan erantzun ona izan zen duten, eta baita gaur ere. Plazaz lehiaketan partida onak izan ditugu, eta erremate bikaina udari. Bai, da ikuste, bi bikote honenak esalik alau diela gaurko hontan finalea, eta demostratu gaurko hontan ze mailatako bikote dien, da nahiz da txapela gorriek eman, danak zeugela eskutan. Eta Leirek aipatu digu, udaren hasieran txapel biak irabaziko zituela esan ez gero ez zuela sinatuko, baina biak irabazi ditu, eta hemendik aurrera ere oso kontuan hartu beharreko atzelaria izango da, zalantzarik gabe. Bai, beti ez, aurreko urtien ikusi zen, binakako emantzun, eta maila oso osoneko pelotaia, eta finala hoi gaur aurten uda bete-beteko izan du, bi final, bi txapel, eta oso kontun hartu bereko, eta hierak lehenko hastin finala jokazun, gaur arantzatxoeki hoi atatzeko txapela lortu du, laugarren plazako txapela oso osatik izango, eta plazatan ondo moldatzean da, eta bikote gorriak mezimez duz. Orain arte bakarrak egin dio ies jerari, lehenengo horrek, gainerako laurak irabazi ditu, eta hemendik aurrera ere oso kontuan hartu beharreko pilotaria izango da jera bera ere. Txapelduna gortxe dira argazkirako jarrita, eta geu honetan eta geu irudi hauekin agurtuko gara. Ondorengo hitzordu garrantzitsuena Binakako txapelketa luzea izango da, negu aldean izango dugu hori, baina aldez aurretik, Maitek aipatu digunaren arabera, ekitaldi bereziren bat ere bada laster prest, eta horren berri, ados pilotaren sare sozialetan, eta gainerako komunikabideetan izango duzu, ohiko bideetan beraz, eta bestetik, ondorengo hitzordu nagusia badakizuen hegoaldean izango dugula Binakako txapelketa luze hori hain zuzen ere. Besterik azkaurkoz Dona Mariatik, plazar baduzue, ondorengo emankizunen batera arte, ordura arte, ondo segi, arratsaldeon. Arratsaldeon izan.